Bai. berak ezin izan zuena. Kuriosoa, ze nire etxean ere bai, nik ez dut hainbeste etxetik jaso transmisioa esango nuke, ez dut lotzen nola zehazki edo ez daukatola figura garbi bat etxean, baina nire etxean ere asko entzuten zen Trikitixearen mundu hartako musika, nire tio abuelo esaten da erderaz, baina berak bereziki maite du erromeria eta alako garaiko musika, eta berak ere bazeukan etxean, erosita soinu handi bat. Eta beti xaxatu izan digu ez, ikasi hau, eta jada nik beste bide bat hartu dutela, baina nik ere oso presente daukat nolabait musika estilo hori, eta kuriosoa ere bai. Askotan igual etxetik datorkigunaren bide hori hartu bezakegula, edo igual oinarria mantentzen dela ez musikarekiko gertutasun hori edo, eta gero beste bide batzuk hartu itzazkezula, baina nik uste nunbaitetik beti datorkigula transmisio hori beti dagoela hor errotuta, modu batera edo bestera, eta... Bai, eta gero, bai, transmisioa saletzeko musikan, ez? Hori nunbaitetik dator, beti. Baina gero, niretzako oso garrantzitsua da, bai, eta asko hitz egiten dugu honen inguruan da, guk musikarekin transmititu nahi duguna, ez? Azkenean, niretzat behintzat, musika egiten dut, transmititzeko, ez? Ideia batzuk transmititzeko, letrei garrantzia handia ematen diet, baina baita ere, letra horiek segun eta nolako melodiarekin doazen, era batera edo bestera heltzen da, ez? Eta, batzutan galdetu izan digute elkarrizketetan eta zertarako egiten dituzu abestiak zein da helburua? Helburua da, bidaltzen dugun mezu hori, publikoa kontzienteki jasotzea, ideia horiek transmititzea, eta azkenean gizarte pixkatxo hobeago baterantz bidea egitea, ale txiki bat.